Egunon, maitasuna, pakea eta barkamena piztueraren hasiak dira. Espiritua presente egiten denaren ezaugarri. Gaur, era berezian, Jesusen agindu nagusiari begiratuko diogu. Maita ezazue elkar. Horretxek posten gaitu eta indartzen. Ospa dezagun maitasunekin eskaintza gorena den Eukaristia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesu Kristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Geure bataio egunean bat egin genuen era berezian Kristo piztuarekin, eta berak bildu gaitu gaur bere mailan. Gure bataioa oroituz bat egin dezagun Jangoikoarekin. Jainko alguztidunak, garbi gaitzala geure bekatutik eta Eukaristionen bidez, bere erreinuko mailan jartzeko gai egin gaitzala. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, gloria bestuko dugu. Eta pakea lurrean, arengo
auspezagor eskerrak zori, Jainko jauna zeruko errege, Jaungoiko aita guztialduna. Egin dezagun otoitz. Jainko algustidun beti erekoa, burutu ezazugugan beti Pasko sakramentua. Bataioaren bidez bizi berritu dituzunak, zure laguntza eta babesari esker fruitu ugari eman dezaten, eta gizu betiko biziaren zorionera hel daitezela. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de los Hechos de los Apóstoles. En aquellos días, Pablo y Bernabé volvieron a Listra, a Iconio y a Antioquía, animando a los discípulos y exhortándolos a perseverar en la fe, diciéndoles que hay que pasar por muchas tribulaciones para entrar en el reino de Dios. En cada iglesia designaban presbíteros, oraban, ayunaban y los encomendaban al Señor, en quien habían creído. Atravesaron Pisidia y llegaron a Panfilia, y después de predicar la palabra en Pergé, bajaron a Atalía y se embarcaron para Antioquía, de donde los habían encomendado a la gracia de Dios para la misión que acababan de cumplir. Al llegar, reunieron a la iglesia, les contaron lo que Dios había hecho por medio de ellos y cómo había abierto a los gentiles la puerta de la fe. Palabra de Dios. Berenkatua jauna, gure jauna.
emaitza eta ongi naiz betea. Ona da jauna guztientzat, gupidaz betea, haren zorkari guztientzat. Gore zaintzatzela jauna, zeure zorkari guztiek, bedeinka zeure fededunek, aipa bezate zure erregetza ospetsua, mintza bite zure ahalmenaz. Apokalipsis liburutik. Nik, Joanek, zeru berria eta lur berria ikusi nituen, desagertuak baiziren lehenengo zerua eta lehenengo lurra, eta itsasorik ere ez zen. Hiri santua ikusi nuen, Jerusalem berria, zerutik jangoikoagatik jeisten, andregaia bere senarrentzat bezala apaindua, eta ahots handia entzun nuen tronutik esaten. Ona jainkoaren bizilekua, gizakien artean, haiekin biziko da. Haiek izango ditue bere herri, eta jainkoak bera izango dute haiek berekin. Begietako malkoak xukatu dizkie, eta ez da gehiago eriotzarik izango, ez dolurik, ez negarrik, ez nekerik, lehenengo mundua desagertua baita, eta tronuan eseria zegoenak esan zuen, ara, gauza guztiak berri egiten ditut. Jaunak esana. Jauna zurekin Jesucristoren evangelioa San Juanen liburutik. Cuando salió Judas del cenáculo, dijo Jesús: Ahora es glorificado el Hijo del Hombre, y Dios es glorificado en él. Si Dios es glorificado en él, también Dios lo glorificará en sí mismo. Pronto lo glorificará. Hijitos, me queda poco de estar con vosotros. Os doy un mandamiento nuevo, que os améis unos a otros, como yo os he amado. Amaos también unos a otros. En esto conocerán todos que sois discípulos míos, así si os amáis unos a otros. Jauna kesana Elkar
maite zaitezte nik maite izan zaituztedan bezala. Da gaurko mezua. Dana, Jesusek danak laburbiltzen du mezu horretan, agindu horretan, elkar maitatzea. Ez digu esaten joan zaite zigandetan meseta. Ez digu esaten egin otoitz egunero. Ez digu esaten ez esan gezurrik. Ez esaten digu elkar maitatu. Maitasun horren barruan beste gauzoiek daudelako. Gaur munduen, geure gizartien, geure inguruen eta gu geu baitare, maitasun hitza askotan ibiltzen dugu. Maite dut nire futboleko ekipoa, maite dut nire lana, maite dut nire txakurra, maite dut nire kotxea, maite ditut neure bideojokoak, maite dut neure milaka gauz, ezta? Jesusek hitz egiten digun maitasuna ez da hau. Beste gauz bada. Beste maitasun tipo batzuk izango dira hoiek. Baina gure jangoikoak luzatzen digun mezua hori ez da. Maitasuna da perfekziora ematen gaitun bidea. Hori da. Jesusek luzatzen digun maitasuna. Eta azken finean perfekzio horren bidean Jesus bera aurkituko dugu. Bera da bakarrik perfektua eta. Jesusek luzatzen digun maitasuna honek lau ezaugarri ditu. Zein dia ezaugarri hauek? Lehenengo ezaugarria da maitasuna eta errespetua. Jakitea beste baten aurrean dagoela eta beste hori akaso ni bezala ez dala. Errespetatzen dut bea dan bezalakoa, baino maitatzen dut. Eta askotan guk etxai bat ikusten dugu, olako pertsonetan, ni bezala ez bali madute pentsatzen, kontuz, ez. Jesusek luzatzen diguna ez da, errespetua. Aitzea eta entzutea eta ulertzea. Beste aurrean daukat, entzuten diot, ulertzen diot bere historia, eta hortik maite dut pertsona hori. Hirugarrengo ezaugarria, barkatzailea. Pertsona baten aurrean jartzen gera, eta barkatzen balima dakigu, esan nahi du, ulertzen degula pertsona hori ez dala perfektua eta gauz okerrak egin ditzazkela. Eta horretan gu ulertzen degula. Horretxegatik eskaintzen diogu geure barkamena. Laugarrengo ezaugarria. Gurutzera igotzeko dispuesto egotea. Maitasuna zer da? Norberaren bizia ematea. Jesusek egin zuen bezala. Eta askotan ulertzen dugu maitasuna dela geure pertsona, geure izatea maitatzea. Ez da hori. Baizik eta ondo maitatzen dakina gurutzera igotzen da. Sufritzen du besten batengatik. Ulertzen dio. Eta horretxegatik empatia bakarrik ez, baizik eta berarengatik igotzen da gurutzera. Hoxe eskatzen diogu gure jangoikoari gaurko egun honetan. Eman gaitzala, berak bizitako maitasun hori. 4 características tiene el amor.
el amor que Jesucristo nos habla en el Evangelio de hoy. No es el amor que muchas veces nosotros hablamos y muchas veces nosotros vivimos. Estas características tiene que tener el amor que Jesucristo nos manda. La primera característica es el saber respetar. Respeto a la otra persona sabiendo que puede pensar y actuar de diferente modo, pero teniendo en cuenta que tiene mi misma dignidad. La segunda de las características es ser comprensible a la otra persona, no excluir porque haya cometido algo que haya hecho algo que a mí no me gusta, comprender, entender el por qué hace las cosas, lo compartas o no lo compartas, pero ahí debe haber también un amor. La tercera característica es saber perdonar. Saber perdonar todo, a pesar de lo que me haga sea muy grande, porque damos a entender que la otra persona no es perfecta. Comprendemos que puede meter la pata como yo la meto. La cuarta de las características y la última es estar dispuesto a subir a la cruz por la otra persona. Me sacrifico yo por la otra persona. Sufro yo por la otra persona. Tenemos aquí el ejemplo de todos los mártires, ¿no? A causa San Maximiliano Kolbe. Él entrega su vida por la vida de una familia que los querían matar. Ese es el amor desinteresado y el amor que Jesucristo nos propone hoy. Queridoak, posa handiz bizi izan duzue zuen familian haurtxo baten jaiotza. Posa handiz zatozte orain elizara, jangoikoari eskerrak ematera. Eta bataioaren bidez, oparitzen zaigun betiereko bizitza berria ospatzera. Hemen bildu garen guztiak posten gera momentu honetan. Nire maiteok lasaion, Ume bada, inu berdu. Ze izen aukeratu duzue zuen umentzat. Ze izen aukeratu duzue zuen umentzat. Nora eta Martinentzat zer eskatzen diozue? Bataioa eskatzen duzue zeuen aurrentzat. Fedean bizi beharko dituzue, aginduari jarraituz, jainkoa eta lagun urkoa maita izan ditzaten. Jesus jaunak erakutsi digun bezala. Eta zuek aitama bitxiok, gurasoei lagundu beharko dizue eginkizun hori betetzean. Nahi alduzue? Elizak poza handiz egiten dizue ongi etorria. Kristo gure salbatzailearen ezaugarriaz markatuko zaitue. Eta berak eman dezaiezula, betiko bizia, betiko grazia. Hainko algustidun betierekoa. Zure semea mundura bidali zenuen gaizkilaren espiritu den Satanasen mendetik guazkatzeko. Eta gizakia, ilunpetatik aterata, zure reinuaren argi miresgarrian sartu arazteko. Apalik eskatzen dizugu, haur hauek, jatorrizko pekatutik askatuta, zeure aintzaren etxe egin ditzazula. Eta bizi dadila hauengan, Espiritu Santua, Jesukristo gure jaunaren bitartez, Kristo salbatzailearen indarrak bete zaitzatela bere indarrez, hori adierazteko igurtzen zaituztez salbamen olioz, Kristo gure jaunarengan, errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan.
Aita ama eta aita ama bitxiok, onera ekarri dituzuen zeuen aurrak, bataioaren bidez, jangoikoaren maitasunagatik bizi berria izango dute, urez eta Espiritu Santuaz. Leial zaitezte aurrauek fedearen bidetan azitzen, jainkozko bizi hori pekatu kutsutik garbi egon dadin, eta egunetik egunera haundituaz joan. Beraz, eginkizun horiek zuen gain hartu nahi balima dituzue, fedeak erabiltzen zaituztetela, zeuen bataio aroiturik, uko gehiozue pekatuari, eta aitor goraki Jesukristoren ganako sinistea, aitor elizaren sinistea, siniste hortan bataiatu abei dira aur guztiak. Uko egiten aldiozue Satanasi, eta haren egite guztiei, eta haren agindukeri guztiei, alduzue jainkoa ital guztidun zerulurren egilea, sinisten alduzue haren seme bakar Jesukristo gure jauna, ama Virginia Gandhi jaioan ekatu eta obeiratua, piztu eta itaren eskuinaldean jarriri dagoena, sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizia? Beraz, hause da gure fedea. Hause Elizaren sinistea guk goraki aitortzen deguna, Jesukristo gure jaunarengan. Beraz, nahi dezue Nora eta Martin bataiatzea elkarrekin goraki aitortu dugun Elizaren fedean? Nik bataiatzen zaitut, aitaren, eta semearen, eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Nora, nik bataiatzen zaitut, aitaren, eta semearen, eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jainko algustiduna, Jesukristo gure jaunaren aitak pekatutik atera zaituzte, eta urez eta Espiritu Santuaz bizi berritu. Berak igurtzen zaituzte salbameneko krismaz. Kristoren herrian zarturik, arekin batean apaiz, profeta eta errege izan zaitezten, betiko bizirako. Amen.
Aita ama eta aita ama bitxiok, zuei dagokizue argia uzaintzea. Zeuen aurrak, Kristok argiturik, beti argiaren semeak bezala ibili daitezen. Eta sinistean iraunez, jauna datorrenean, haren bidera atera daitezen santu guztiekin zeruko etxeraino. Hartzazue Kristoren argia. Eta zenide maiteok, aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainko aita alguztidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginia gandi jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta biratua izan zena, infernetara jetxi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jainkoa eta alguztiunaren eskuinaldean jarriri dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Zenideok, bidea egia eta bizia den Kristori dei egin dezaiegun, eta paiz herri garenez, aurkez dezaizkiegun munduaren beharrak. Kristok, Elizaren senarrak, Pasko pozez bete ditzan bere erreinuaren alde diarduten guztiak. Egigun otoitz. Por los niños y niñas que han recibido la primera comunión, para que sigan recibiendo a través de la Eucaristía la gracia que los lleve a vivir una vida en Dios de profunda y sincera amistad. Roguemos al Señor. Kristok egiazko goiz argiak, atsekabetuen negarrak entzun eta sufritzen duten guztien minak arindu ditzan. Egigun otoitz. Por todos los enfermos, necesitados y personas que sufren, en especial por los que residen en nuestra residencia de sacerdotes, que encuentren en Cristo resucitado la luz y esperanza que necesitan. Roguemos al Señor. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Senideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Igo bitez ugana jauna, geure otoitzak eta opari eskaintzak, zeure errukia garbiturik, zeure maitasunaren sakramentuak hobeto ospa ditzagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Gora bihotzak. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Zu jaun handi hori beti goreztea, baina poz handiagoz eta bereziki Kristo gure Paskoa hila eta eskaina izen den aldi honetan. Pekatua eta heriotza ezerezturik, berak berritu du ondatuta zegoen guztia, eta beregan izan dugu berriro biziaren betea. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti eta beti, zeura intzaren gorezpena kantatzen. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la fusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan y dándote gracias lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oregarri. Hau da sinismenaren misterioa. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue en la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izango goan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Oro bat, izango goan jauna
eren egun mundu honetatik zuregana eraman duzun Guillermo Gallego, zeure zerbitzaria. Izan gogoan jauna, orain dela urtebete mundu honetatik zuregana eraman dituzun Miriam Jeregi, Jose Mari Iribar, Francisca Bullman, Llorenç Pons, zeure zerbitzariak. Heriotzan zeure semearekin bat egin duten ez gero, piztueran ere berarekin bat izan daitezela. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, gaur horitzen ditugun Juana, Maria Jesus, Jose Mari, Josefa, Guillermo, Jose, Retolaza familian hildako zenide guztiek, Miren, Antxon, Dolores, Miguel Ángel, Miguel Mari, Francisco, Garaizabalazkoe familian hildako zenide guztiek, Ladis, Jacinto, Purita, Miguel, Valentina eta Agustín, Maria Luisa eta Prontxio, Jose Ignacio, Maria Iñaki eta zendian hildako zenide guztiek. Eta hildako guztiek ere, harritzazu zeure aurpegaren argitan. Errukizak izkiguarrengu guztiok betiko bizia iritsi ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan, zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin bategan, ospeta haintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldor gabe kanta dezagun. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gurugunotan zure arrokiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan zendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorreko den, zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concede la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren pakea beti zurekin. Ema Josue pakea alkarri.
jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontxua jaunaren baira deituak. Jauna, ez nahi zinor zunere txean, baina zazuz bat. Egin dezagun otoitz.
Zaude beti jauna, zure herriarekin, eta zerutar misterioak ezagutarazi dizkizuenei, emaiozu beren izate zarra utzirik, jainkozko bizi berriaren erara bizitzea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Oharra. Lurdesera erromesaldia antolatu da maiatzaren 31erako. Apuntatzeko 25 arte astilla dago hemen sakristian. Irteera Zumaiatik izango da goizeko 6:00. Se ha organizado una romería a Lourdes para el próximo día 31. Se puede dar el nombre en la sacristía hasta el día 25. La salida desde Zumaya será a las 6 de la mañana. Jauna zurekin, eta bedenka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakegan. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta egun eder bat izan dezazuela.